Oparirik politena zuzara. Ni zurekin, zu nirekin. Osongi, oparirik politena ni naiz, eskerrik asko. Hazen nolako bikotea. Ondarreta herri eskolan andoainen nago, eta ikasle berriak hementxe ditut. Azterketa gogorra izango da gaurko ere. Nere eskuinaldean, Nayeli. eta nere ezkerraldean, Facundo. Nayeli eta Facundo. Eta enteatu naiz, anai arrebak zaretela. Bai? Bai. Ongi moldatzen alzaete bion artean? Bueno. Bueno, zer esan nahi du? Batzutan aserratzen zaretela? Bai. Vale, ez da ezer pasatzen. Ni nire arrebekin ere aserratzen nintzen. Vale. Lehenengo galdera. Zein da Gasteiz beste izenez ezagutzen den hiriburua? A. Vitoria, B. Baiona, C. Iruña. A. Victoria. Zeledon, kampeon! Bai, osongi Nayeli, osongi. Zein koloretakoa da panda hartza baten ilea? Hartza panda, ilea, ze koloretakoa? 3 aukera, pentsatu ongi. A. Beltza eta zuria, B. Urdina eta horia, C. Marroia eta gorria. A. Beltza eta zuria. Nere ilea bezala izango da? Bai, beltza eta zuria, denetatik dakat. Posible dut nik panda hartza bat izatea. Zer da ia edo adimen artifiziala? A. Japoniarrak asmatutako robot bat. B. Ordenagailuak ikasi eta erabakiak hartu dezaken teknologia. Eta C. Su artifizialak su artifizialak sortzen duten makina bat. B. Ordenagailu ikasi eta erabaki Hartu dezaken teknologia. Bai, asmatu du, oso ongi. Nayeli, artista. Zure etxeko telebistan, Biba Zuek programa ikusteko, mandoan zein zenbakiri eman behar zaio? A. Bat zenbakiari, B. Zuk programatuta dakazuna, eta C. 3 zenbakiari. B. B. Bai. Gure Fakundok esaten du, zuk programatuta dakazuna. Bai, osongi. Zergatik jirafa batek edaten du ura gehiago martxoan otsailean baino? A. Martxoan hotza gehiago egiten duelako. B. Martxoan egun gehiago dituelako. Eta C. Martxoan jirafak korrika gehiago egiten dutelako. B. Martxoak egun gehiago dituelako. Pixka bat pentsatu du, gure Nayeli, bueltak egon du da, bai? Eta esan du azkenen B, egun gehiago dituelako. Bai, osongi, halaxe da. Claro, egun gehiago dituelako, 31 ditu. Zer artista, Nayeli, un artista, osongi. Behin batian Loiolan, erromerian zan, antxe ikusi nuen. Ze ikusi nuen? 3 aukera. A. Neskatxa bat plazan. B. Apaiza dantzan. C. Katu bat marrakan. Miau, miau. A. Antxe ikusi nuen. Neskatxa bat plazan, osongi, oinukoiek artistak, anai arrebak dinak asmatu dituzue. Begira zer duan hemen, jakintasunaren dominia, hori karga, urrezkoak dira. Ez dakizu zenbat ordaintzen dudan, eira hartu jarrizuk, osongi Nayeli, Facundo, fenomeno. Dominak bai, eta txaloak ere bai. Zenbat txalo merezi dituzue? 0tik 10era, zenbat txalo? 10. Claro, eske denak asmatu dituzte. 10 txalo egingo ditugu. Propina.